kasualidadea, ez da kasualidadea eskualde honetan heriotza topatzea Xabierrek, ze eskualde honetan infraestruktura importantea zuelako erakundeak momentu haietan. Importantea esaten dut, bere apaltasun guztiarekin. Garai horretan, momentu horretan, elizeko sektore batzuk oso paper garrantzitsua jokatu zuten. Eta sektore horrek oso argi apustu egin zuen ez bakarrik erlijio beltz beldurgarri horren aurka barnetik itea baizik eta Euskal Herriaren aldeko konpromisoare. Eta beraz, Eliza momentu horretan babes oso importantea izan zen. Ez da kasualitatea, 76. bosgarren asamblea hain importante historikoak izan daretarena Gaztelun Apaitzaren etxean egin zela. Hogeita 3 urteko mutil, gazte eta atsegina gezurra dirudien arren Euskal Herriaren alde egindako eta emandakoagatik bere izana izen bihurtu zuen. Gizatasun beteko iraultzailea, seriotasun handikoa zen eta xamurra era berean. Oso gazte zela sartu zen erakundean, bere anaiaren eskutik, Jose Antonio, Jose, Xabi ezaguna egin zen erakundearen 5. biltzar nagusian. Erakundearen bizitza osoan izan den biltzarrik nagusiena. Hortxe atera zen Ezker Abertzalea, hortxe datza Ezker Abertzalearen oinarria. Nazionalismo iraultzailean aldeko autu egin zen, askapen nazional eta askapen sozialaren aldekoa. Biak borroka bera zela, etzela bat alde batetik espainolak eraman behar zutena klase borroka, eta etzela abertzaletasuna PNV-ek eraman behar zuena. Ez, biak bat eginda, Ezker Abertzaleak eraman zuen aurrea. Borroka bat, sujeto kolektibo bat, sujetori Euskal Herri langilea. Garrantzizko beste erabakia 5. biltzarrekoa. Euskarak izan behar du. Euskal Herriaren adierazpeneko tresna eta sorkuntzarakoa. Euskal proiektu nazionala. Azken batean, Euskal Nazio Askapenaren mugimenduaren ardatz ideologikoa, hauxe da, independentzia eta sozialismoa. Hori izan da. Onaraino ekarri gaitue. Xabi bezalako pertsonak, konprometitu eta duinak, Euskal Herriaren alde dena mandakoak, eskerrak haiei, militante orori, eskerrak hasieratik aurrarteraino, militante guztiei, eta militante izan zareten oik eta hemen zaudeten oi ere, onaraino ekarri gaituzue, herri hau bizirik dago, herri hau zutik dago, garai politiko berria daukagu geure aurrean. Eta merezi du honetan gure gogo, grina, ilusioa, indarra eta maitasuna jartzea. Xabik bezala askatasuna dugu helburu. Xabik bezala irabaztea dugu helburu. Irabaztea da aldaketa politikoa gauzatzea. Irabaztea da burujabetzaren aldeko herri harresia, herri proiektua aurrera eramatea da. Irabaztea da ezkerretik estatu bat eraikitzea. Lagunok, iritsi da irabazteko garaia. Bidean guztiak eman dutenei zor diegulako, baina bereziki, beraiek abiatu zuten borroka. Utopia izan ziteken hori, errealitate bihurtzera goazelako.
Ekin beraz, aurrera eta begirada bat askatasunari. Gora Euskal Herria askatuta! Gora herria!